Eskerrik asko. Mahaiburu Andrea, egun on guztioi, bereziki gonbidatuei, elkarte ezberdinetako kidei eta mila esker eztabaida hau jarraitzeagatik hemen zuzenean. Bai, 12-13 urte, daramagu amiantoren biktimentzat konpentsazio funtsaren inguruan hitz egiten eta lan egiten, eta esan beharra daukat, orain dela urtebete, senatuan, azken tramitea onartu ondoren, bukatutzat ematen genuela gaia, baina zoritzarrez ez da horrela izan. 12-13 urte, bai, historia pizkat egingo dut, badakit Barrio jaunak ere data batzuk eman dituela, baina nik uste oso importantea dela berriro ere gogoratzea, nondik gatozen. 2013an, ganbara honetan ponentziaren txostena onartu genuen, aho batez, 2015an, osoko bilkuran, lege proposamena, aho batez, berriro ere onartu genuen. 2016an, 2017an, 2019an, Madrilgo Kongresuan erroldatu genuen lege proposamen hau. Amiantoren biktimentzat konpentsazio funtsa arautzen duena. Zergatik 3 aldiz, askotan ere esan dugu, hemen ere esan da, tartean hauteskunde eta gobernu ezberdinak egon zirelako. Eta azkenik, 2012ko urriaren 5ean, senatuan, lehen ezan bezala, azken tramitea gainditu zen, aho batez. Por fin y después de tantos años, pues vimos materializado, dimos por finalizado ese trabajo impulsado desde este Parlamento. Y después de los aplausos en rigor, tengo que decir bastantes más de los que aquí estamos acostumbradas, fotografías varias, huecos por aparecer en la fotografía, intentos de medallas, aunque tengo que decir que las medallas son única y exclusivamente de las víctimas. Después de todo eso, ¿qué tenemos hoy? Pues nada, tenemos una ley que podría estar ayudando y acompañando a muchas víctimas del amianto, pero que a día de hoy está congelada, paralizada. Izoztuta garatu gabe dauelako, eta lege hau garatu arte, hainbatetan gogoratu ditugun biktimak, babesi gabe daude. Are gehiago, amiantoren biktimak gutxiesten ari dira. Horrez gain, legebiltzar honetan 12 urtean zehar egindako lana mesprezatzen ari da, baina hori ez da importanteena. Borrokatzen jarraituko dugulako hau batez, espero dut, importanteenak biktimak dira. Bidezkoa da, justiziazkoa da, biktimei behingoz, kalte ordain hori konpentsatzea. Beraz, errege dekretu hori, ahalik eta lasterren argitaratu behar da, hori argi dago, gainera, esan bezala, Estatu Espainiako gobernuan legez behartuta dago. La Ley 21/2022 obliga a ese desarrollo reglamentario en un plazo de 3 meses después de su publicación, y también se ha dicho que llevamos ya casi un año de retraso. Y es un decreto fundamental porque debe regular cuestiones tan importantes como la cuantía de las indemnizaciones, las condiciones para poder acceder al fondo de compensación y el procedimiento a emplear para cursar las peticiones de las víctimas, entre otras. Hori bai, ezinbestekoa da legearen espiritua errespetatzea, termino berdinetan. Eta talde guztiok, bai legezbesteko honen proposatzaileak, bai zein zuzenketa egin dugunok, garrantzia ematen diogu puntu honi, horregatik 2 testuetan agertzen da idei berbera. Eta legearen espiritua errespetatzeak, esan nahi du, biktimak behar bezala konpentsatu behar direla. Bigarren mailako biktimak bihurtu ez daitezen. Zentzu horretan asmo eta testu batzuk ikusi ditugulako. Bai dekretuaren zirriborroa badago, eskriba ministroak dekretua joan den ekainean prest egoteko konpromisoa hartu zuelako, eta konpromiso hori zirriborro batean geratu zen. Biktimak gutxiesten zituen zirriborro iraingarri batean geratu zen. Horregatik, besteak beste, gaur hemen eztabaidatzen ari gara. Hori dela eta errege dekretua ahalik eta lasterren argitaratu behar da, baina biktima konpentsatu eta babestuko dituen dekretu bat. Legean adierazten den moduan. Bai ahalik eta lasterren ze bitartean amiantoak hiltzen jarraitzen duelako. Europan urtero 70.000 pertsona hiltzen duelako.
Y además consideramos que es un error contabilizar única y exclusivamente los fallecimientos provocados por el amianto, porque también hay personas enfermas que nunca volverán a disfrutar de la calidad de vida que tenían precisamente antes de padecer esta enfermedad, ¿no? Y además también tenemos que recordar que la tercera parte de los cánceres ligados al trabajo son provocados por el amianto. No solo los de pulmón, los de laringe y ovario también, como se han demostrado algunos informes. Y tampoco caigamos en el error de pensar que esto es un tema antiguo, que es un tema obsoleto, que es un tema del pasado, porque seguimos conviviendo con el amianto. Y no hay más que recordar lo que ocurrió hace solamente unas semanas en la empresa CAF con el desamiantado. Beraz, lege honek egiteke dagoen dekretuak duten garrantzia kontuan hartu behar dugu, eta bai Hernández jauna jarrautuko dugu Madrilen lan egiten beti egin dugun moduan legearen alde, funtsaren alde, eta gogoratu behar dut berri hori ganbara honetan, gure taldeak lortu zuela diru lerro bat aurrekontuetarako 25 milioikoa funts hori elikatzeko hain zuzen. Beraz, bai, jarraituko dugu. Ez naz geldituko legez besteko proposamenaren edukian, ez da lau taldeon artean aurkeztu dugun osoko zuzenketaren ere, oso antzekoak direlako, eta horretik hitz egin duten bozeramaileek azaldu dutelako. Hala ere, EH Bilduk ez du jatorrizko testua babestuko, eskartzen da, dirudienez hau batez atarako da, eta gure zuzenketarekin geratuko gara. Amaitzeko gaur hemen onartuko dugun testuaren lehenengo bi puntu guztiz deklaratiboak dira, eta hirugarren aldiz, zorrotzagoa da, eta erabatera edo bestera, bozeramaile guztiok defendatu dugun guztia jasotzen du. Eta biktimek merezi dutena baita ere. Berriro ere, ganbara honetan arduraz jokatu dugu, danok, orain falta zaigu funtzioetan dagoen Espainiako gobernuak, funtzioetan dagoen ministroak, hartu zuten konpromesua betetzea. Eta etxeko lanak biktimek merezi duten bezala egitea. Besterik ez, eskerrik asko.